nazio estatua, nazio sentitzen garen, estatua izan nahi dugun, estatua sentitu nahi dugun, tarteko proposamen entzun dira, baina baita, bueno, jarrera, ez dakit, antagonikoak ez nuke esango, baina bai nahiko finkoak bakoitza bere tokian, ez da? Gero ustut, arazo konzeptual bat ere badakagula. Zer den euskalduna, ustut, oraindik hor buelta batzu baditugula, eta zer den nazioa ere, ustut, zer den Euskal Herria, ez? Baten batek planteatu du, ez da? Ustut, hemen denok, eko garbi, izango genuke zer den guretzako Euskal Herria, baino, fin, Azurmendik ere planteatu zituen galdera batzuk, ez da? Eta Euskara bera, hirugarren titularra, oztopo edo lagun den. Iristeko estatu batea edo estatua bea oztopo izan daiteken Euskara sendotzeko bidean, ez da? Zopa hori, ez da git, egin behar dugun baino zerekin egingo dugun eta nola egingo dugun, ez da? Orduan, bueno, uste gauza asko esan direla, gu saiatuko gara gaur, mainguru hontan, bueno, aurrera begira gauza batzuk pixkate, bueno, zirri borratzen alba dugu edo, eta lehenbizi galdetu nahiko nieke, irurei, motz alba da, baina, bueno, bakitzaia dela, baina, euskaltasuna edo euskaren inguruko diskursoa berritu inberriera entzuten nahi gara, eta neurri batean, txaldi sorta hauek hortako dira, ezta? Diskurso berria behar dugu, etengabe berritzen nahi gara egia da, baina berritu zergatik eta nondik, eta berritu zertarako, ezta? Ordan, bos bat minutuan, mesedez, Idurren nahi baduzu hasi? Bo, nik ustet, oraintxu agertu dudala, ez? Bueno, beraz, zian, zertarako? Berritu zergatik, berritu nondik eta berritu zertarako. Bo, zergatik uste dut gaur egungo diskursoa zarkitua geratu zaigulako. Nik uste dute munduaren joanak edo azken 50 urtetako itzuliak ba, beste toki baten jartzen gaituela duela 50 urte geunden lekutik. Niretzako euskararen gainean egiten den diskursoak askotan badauka zarminduaren zaporea, ez? Kutsu esentzialista bat esango nuke eta tautologian erortzen da askotan, ez? Zergatik euskaraz euskalduna naizelako. Eta erantzun hon bada, ez da txarra. Baina uste dut ez dala oso ondo egokitzen garai hauetara. Osea, munduak buelta batzuk eman dituela. Eta gainera erasten zaio horri misioaren zentzua edo ez. Ba, hizkuntza salbatu behar edo alako kutsu bat ere badauka ez. Europako hizkuntzarik zarrena salbatzearen misioa ere bageneukake. Hau da, pixka bat, pertsonok geure burua munduan misioen arabera kokatzen genuen garaiko erantzunak uste du dituela. Eta funtzionatzen du neurri baten, eta ez zait iruditzen funtzionatzeari utzi behar dionik erabat agian ere, baina kosta egiten da gaur egun, ez? Gure buruaren autoikuspegian ba, misioetatik alde egiten dugunean eta badaukagunean askatasunaren eta bizipen puntualen oso zera txertatuta, ba, lako gauza geure gain hartzea asko kostatzen zaigun. Orduan, zertarako berritu? Ba, hobeto itxasteko, hau da, ba, helburu praktiko batekin. Hobeto egokitzeko, hau da, euskarak irautea nahi dugunok, eta gainera, inkluso kontzeptzio moderno horretatik, misioaren ikuspegi horretatik ere, hori nahi dugunok, ba, garai berrietara hobeto egokitzeko irtenbide praktiko bat bezala, zertarako horregatik. Eta nola, nik uste dut, pixka bat, lehen aipatu dut, egokituta diskurso hori hain zuzen ere ez, eta ekarrita ba, eskubideen terminoetara, ez? Eskubidetara, botere harremanetara, hau da, nik ez dut momentu honetan, edo toki honetan,
euskeraz egiteko aukerarik, zuk nire parekoak uste ez didazulako esate baterako, ez? Interpelazio hoietara, hortaz jabearaztera. Talen esaten nuen bezala, nire ustez, feminismoak asmatu du bide hori egiten neurri handi baten. Hau da, zerbait identitarioa zena, ba, termino hoietara ekartzen. Iñaki? Bai, egun hon, bueno, placer bada alako audientzia baten aurrean. Ba, ideia batzuk botatzea eta partekatzea. Eta ja atzo eta gaurko dinamikak berak asko erakusten du, ezta? Bada momentu garrantzitsu bat, nolabait esateko, euskararen aldeko zereginetan, eta hori islatzen da, bai maigainan jarritako planteamentutan, bai asistentzia aldetik, eskopurutan bakarrik, baita atentzioan ere, eta egon den erantzun, ezta? Gustatzen zaizkit Albertok egindako galderak, ezta? Zergatik zertarako. Beti oso ikuspegi pragmatikotik begiratu izan dut euskararen berreskuratze alegina. Eta ni periferikoa izanik, arabarra, gasteiztarra, eta hori guztia, ba, beti izan dudan kezka da nola erakarri jendea hurbilena eta gainontzeko lekuetakoa ere noski euskarara, ezta? Eta kontua zen, ba, bueno, hemen behin eta berriz aipatu diren ideietan agertu den bezala, ezta? Euskararen aldeko planteamentuak ba oso lotuak egon direla ideologia politiko etara, eta ordun horrek ekarpen izugarria egin duen bezala, momentu batea iritsita muga ere bihurtu da, ezta? Hau da, planteamendu ideologiko horiek partekatzen ez dituztenei zer eskaini, nola saldu euskara. Azkenian da marketing hurbilpen bat. Produktu bat daukat, nola saldu dezaket. Eta bueno, hor badaude adibidez, oinarri identitarioak izan daitezke maila diferentekoak, atzo ondo agertu zen bezala. Eta nik bat egiten dut euskal gintza, herri gintza, nazio gintza, estatu gintza, gintza hoie guztikin ez daukat inolako arazorik. Nire egiten ditut, ez da? Baita ere, ba, estatu federal, feminista, ez dakiz zer, edo republikanoa, edo denekin. Kontua da, hoiekin bat ez duten egi nola salduko diego euskera, ez da? Eta orduan, hurbilpen pragmatikoa zergatik zertarako aldatu. Ba, aldatu behar dugu euskara saltzeko modua, ze azkenean diskurtsoa, planteamendu diskurtsibo bat, marko bat, azkenean horrekin lortzen dena edo bilatzen dena da, bilatu eta batzutan lortu, ez beti, justifikazioa da. Justifikazioa horren premia zergatik. Euskaldun naizelako, batzuentzat nahikoa da, baina ez guztientzat. Euskaldun izatea zer da, ze Espainiarren edo Frantziarren kontrakoa izatea, diferente izatea, batzuentzat bai, bestentzat ez. Orduan, hoientzat ere, ze klabetan eman euskara ikuspegi identitariotik. Pentsatu daiteke iztun komunitate bat, non nazio estatu ideiatik planteamendu diferenteak dauden, kabitzen diren, bueno, aukera da litzateke, ez da. Kontu hortan, nik uste ez dugula tematu behar, eta beti denboraren aria oso importantea dela, ez da. Nik idazten nun berrian duela bi bat urte eskatutako zea batean, idazten nun momentuz bidaide izango ditudala nirekin beste planteamendu batzuk partekatzen ez dituztenak ere. Tarte batean, bat egon gaitezke eta denok euskararen alde egin, bestelako planteamendutan ikusmolde diferenteak izan da ere.
zergatik ez. Baina hor geltokiz geltoki eta ibilbide bat ulertu bezala, interesgarria iruditzen zait indarrak metatzea hurbileko geltokietarako, pauso hoietan. Ze gure baliabideak, gure aukerak gutxi eta askotan ez oso ondo erabiliak dira. Efizientzia gurean, zatik eta deskoordinazioa, gauzak errepikatzea, eta beste orduan, ez gaude dauzkagun baliabideak alferrik xautzeko moduan. Ta horregatik, urrengo geltoki etarako bidaide izan daitezken hoiekin ere zergatik ez. Gero badaude beste hurbilpen batzu, baina ez nahi luzatuko. Bueno, pixkat ematen zuen errespetua atzokoa etxetik ikusi ondoren streaming bidez arratsaldean hartu behar izan nuen aulkia da metro bat atzera bota bazirudien baten bate panteatik aterako zela eta ondo gonzan debatea, baina pixka bat ikusten da tentsio handia dagoela oraindik eta kontu zibili behar da hitzak aukeratzerako orduan, ez da egiten ondo entzuten da, justo. Kontu handi zibili behar dala, da nik askotan ez dut izaten kontu hori ez dakidalako gordin jateatzen zait, eta bueno, baten mintzen baldin badu, ez da nire asmoa, baina gordin esango ditu gauzak. Zertarako, galdera zan, zertarako. Dago Einsteinen zita bat, esaten duena, erokeria dala pentsatzea, ez, beti berdina egin eta maitza ezberdina lortuko dirala, ez, hori pentsatzea. Eta bueno, argi dago aldatu imar dala euskaltzaletasunaren, euskaltzaletasunak atzo nik ikusi nituen ideia batzuk, nire ustez atzo lehen lagun batekin hitz egin dut, eta bueno, hori, defuntzio zertifikatua eman behar zaiola hainbat ideiei, nik uste argi geratu zela analizia, egoeraren analizia agian ona egiten duela, baina gero ez daukala tresnarik, gero ideia berririk, eraginkorrik, eskuartan ditugun galderei eta kezkei eta helburuei aurre egiteko, argi eta garbi. Ez dut aipatuko ze ideia hori nik uste aurrerago pixka landuko ditugula. Nik uste dut urte batzutatik ona abertzaletasuna eta euskaltzaletasuna krisi batean dagoela. Krisia ez da ulertu behar zentzu txarrean, baizik eta abagune bezala ulertu daiteke, eta krisia da pixka bat, orain arte sostengatu baituen ideia batzuek, galdu dutela indarra, edo ez direla komeni gaur egun, ez direla efikasak, gure helburuei begira. Ordan krisiak ematen du abagune bat, birplantatzeko hainbat gauza. Atzo, nik ikusi nuena izan zen, aurretik aipatu dudana, eta gero pixka bat kontzeptuen nahasketa bat, ez da, ezen argitu agian identitatea hitz egiten zenean nahazten da beti, ez, identitate juridikoa, da euskal herritarra, eta gero identitate antropologikoa eta politikoa, beti olako zurrunbilo baten nahaztuta egoten dira, eta orduan eztabaidak askotan heltzen dira absurdotara, batez ere ez direlako aldez aurretik igual agian analitikoki definitzen, badakit ere bakoitza definitzen duela modu batean eta bestean, baina adibidez euskal abertzaletasunak hori definitu nahi duenean euskalduna nor da edo atzo hainbeste hitz egin zen horretaz, pixka bat argi izan behar dela ze identitateaz ari garen, Jose Azurmendi eta Txillardegi batek adibidez euskalduna euskaraz hitz egiten duena dela, hori baieztatzen dutenean o zutenean zertaz ari ziren, eta pixka bat hori argi daukagunean agian debate batzuk aurrera egingo dute errezago eta ez gara geratuko korapio antzuetan, askotan korapio horiek hortik sortzen dialako, ez da. Gero beste korapio batzuk ere ikusi nituen, eta hori guztia lotuta dago euskalgintzak, abertzaletasunak birplantatu behar dituen ideiekin, eta da, bueno, atzo bertan biluztu ziren objezio batzuek
trampa hutsak direla, esaterako, ez da, uste duela, Xabier Aierrik plantatu dela, hori orain arte, ba, eta euskeraren arteko, euskeraetarekin lotu dela, euskera estatuarekin orainia lotuko dugun gero, ba, hori, berriro ere, arazo horrekin ja, jarraituko dugun urrengo 40 urtetan, eta nik uste dut, atzean dagoen trampa, ja, atzo argi geratu zela, eta pixka pausu bat aurrera eman behar da, eta debatea aurrera kokatu, hau da, atzean dagoen ideia hori da, ezta, estatua, nik ez dut estatu bat nahi euskara ez badago, hori da metafisika, hori ez da ojesio bat ere, ez, hau da, Mario Kondo esplikatu zuen atzu, estatua prozesu bat dela, eta prozesuan gaudela egiten gauzak ongi edo gaizki, eta hor behiratu behar dela, eta ez etorkizun metafisiko baten gainera ez daukana esankaz buru, ez? Horrekin lotuta ere bukaeran pixkat lotzeko, gaur nahi nuen pixkat lotu atzoi komunean nire ustez bota ziren ideia batzuk, eta Xabier Alegriak bota zuen bukaeran adibidez, ideia bat, ba, berak azte buruan gure esku dagoren jaialdira edo jaialdian egon zenean, ba, berak sentitu zuela ba, Suezian suesiarrak bezala, ez? Hau da, euskaraz hitz egiten dela, euskaraz hitz egiten zela, eta hori nolabait implizituki ja onartzen dela, bueno, hori da prozesua, hori da, ezin da esan, hori kontuan hartu gabe, bueno, ba, estatuan nik ez dut nahi euskara gabe, eta hori trampa da, hori ja albo batea utzi behar da, hori ez da ojesi bat ere ez. Gero, beste ondorio bat, niri harrigarria iruditu zitzaidana izan zen, oraindik estatuaren beharrezkotasunaren zalantza jartzea. Niri harrigarria, oso harrigarria iruditu zitzaidan, eta jak hemen, bueno, jardunaldi hauetan ere Txiardegi eta aipatu den, ez da, Txiardegik bazeukan ere beste esaldi bat, esaten zuena, zorokorra da, baina esaten zuen euskara, estatuarekin euskara agian ez da salbatuko, baina estatu gabe ziur ezetz. Deno dakigu estatu batek ze tresna dauzkan, tresna horiek ze mailako indarra daukaten ba, euskarari tresnak emateko, normalizatzeko, eta hori nik uste gaur egun garai honetan, gauden honetan, oraindik zalantzan jartzea, ba, atzera pauso bat badela, ez? Eta bueno, ba, ideia pare horiek botan nahi nituen, da ez du nahi ere sartu, gero bestela galdeak enduko izkizut. Utsi jozu, anekdota txiki bat kontatzen, atzo lagun batekin, bueno, doain lapurtu diodan, ez da? Nonbait, Eskoziako museo, historia museoan edo historia museo nazionalean edo, Eskoziako historia bost solairutan edo antolatu nahi izan zuten, ez da? Lehen solairuan, bueno, aurre historia eta dago, eta lehen biztanleak eta gauza horiek, bigarren solairuan Erdi Aroa, muga, koiturak, testu zaharrak, hirugarren solairuan Berpizkundea, orduko musika eskoziarra, hori guztia, laugarren solairuan Devoluzionea, edo arteoinoko historia, oda, biskapeien, eta bosgarren solairua iritsi zinen hor problemak, ez da? Zer jarri hor, zer dan gaur egungo eskoziarra, eta ez zuten asmatu, eta azkenean zer jarri eta futbol eta rugby jokalaria jarriz duzten, onenak, eta lagunak esaten zion gu bigarren solairuan jak atramiratuko ginela, ez da? Baina ez dakit esote den metafora bat, ere bai, hemen ez dakit, gutxenez eskoziarrek lurralde bat badaukat, ez da, badakite ondo zinen nun bukatzen den Eskozia eta nun azten den, hemen ere problemak ez hortako, ez da, nun azten den Euskal Herria, nun bukatzen den, hemen segurazki gehienok bat gatoz, baina hemen dikampo arazoak izango ditugu, baita izenarekin ere, ez da, ez dakit hori zeren sintoma den edo munduan hainbeste nazioa, hainbeste komunitatea dauden egin problema handia dazkatenak 60 urtean behin berritu behar dutena berriro bere definizioa edo joan behar dutena bere definizioa den bila, ez da? Zeren sintoma den edo... Nik zalantza, ez daukat horretan ere oso erantzun zehatzik, baina zalantza dut gure definizioa hain lausoa ote den. Nik beti, edo azken aldian,
asko etortzen zait burura Ipar Euskal Herrian gertatzen dena nolabait alde hortatik, ez? Ziur aski, Ego Euskal Herriko begiekin eta Ego Euskal Herriko begi politikoekin begiratuta han abertzaletasuna, edo gure abertzaletasunaren irakurketarekin hango abertzaletasuna oso gauza murritz gisa ikusten dugu, naiz eta ba, azken hauteskundeetan emaitza hobeak izan dituzten. Baina era berean niretzako badago beste era batera mamitzen den abertzaletasun bat edo, eta da esate baterako erakunde propioaren aldarrikapenean UNP-tik hasi eta batasunarainoko edo sorturainoko indarrak biltzen direla. Eta ez dutela zalantzan jartzen non hasten den Ipar Euskal Herria eta non bukatzen den. Hau da, marrazki bat badago, sujetua zein den badakite. Beste gauza bada, gero horri ze forma politiko eman. Niretzako hori oso adierazgarria da. Eta horren formulazioa, eta klaro ez iparraldera mugatzen, baizik eta hori hor dagoen, pues lehen aipatzen nuen, ez? Hain zarrak zaizkigun termino hoiek, ba, herri gogoa edo herri arnasa hori nola mamitu, nola gatzatu da galdera, ez? Baina nik uste dut protodefinizio hori badagoela. Ez, ni, bueno, filosofo izan da, edo filosofian lizentziatua da, no gara filosofak eta lurraldetasunen arazoa nik uste lotuta dagoela oraindik ere jasotzen ari garen aro modernoan, segurazki, aro modernoan sortu zen nazioaren kontzeptua hortik jasotzen ari jaso dugun ikuspegiarekin ari garela oraindik ere. Ez esan nahi dut honekin? Ba, ikuspegi jakobinoarekin orain arte ulertu dugula Euskal Herria, hau da gizarteari begiratu gabe, hau da Euskal Herria da, ba, hemen ere uste dute egunen baten atzo edo aipatu zela, ez, ba, marra hori egin, eta bueno, hori da Euskal Herria, eta gero ez diogula gizarteari begiratzen nazioa, Euskal Herria bera, eraikuntzan eta deseraikuntzan dagoela egunero, eta hori gure esku dagoela. Nik uste horrek batzuei beldurra ematen diela, ikuspegi horrek, baina nik uste potentzialitate gehiago duela ba, Euskal Herria edo naziogintzan aritzeko, ez aritzeko baino, ez da? Horrekin lotuta, ni akordatzen naiz, duela urte batzuk Navarralderekin izaten genituen eztabaida batzuk lurraltasunaren inguruan, eta ebasteko, hau da, Navarraldekoek oso objezio on bat egiten zuten, eta esaten zuten, bueno, ez baldin baditugu historiako liburuak, ez baldin baditugu mapak, zergaitik ez du erabakiko tuterak edo eaek eta ez Euskal Herriak, ez? Orduan pixkat lan aipatu dan krisia, ez? Euskal Herria zer da, ez dago horrelako leku finko bat hori esateko, orduan Navarraldek ematen zuen edo ematen dizu historia, eta historian badauzkagu hainbat hori, dokumentazio guztia, Euskal Herria zer, ez nago kontuz ukatzen Euskal Herria dagoenik. Hori egitean, nik uste dut nazioaren kontzeptu ekibokatu batekin ari garela operatzen, eta horrek azken finean kalte egiten gaituela. Esan duan bezala, nazioa ikusten baldin badugu egunero eraikitzen eta deseraikitzen den eremu, borroka eremu bat bezala, hau da ez da hor dagoena, noizbait eman zigutena eta mendeetan zehar iraungo duena. Orduan, atzeko galderari erantzunez, tuterak erabakitze eskubide berdina dauka Euskal Herriak bezala eta eaek, ba bai, printzipioz bai, teorikoki bai, baina galdera hori trampa bada. Hau da, bai eta ez, ze izateko zuk baldintza batzuk bete behar dituzu eta baldintza horiek badaude, ero ez daude, eta hori da gu borrokatzen ditugunak, hori da, baldintza horiek izateko. Orduan, olako ojezio ideologiko asko egiten dira, eta ojezio hori ideologiko hutsa delako, teorikoki egia da, nik ere teorikoki munduko pilotari honena izateko eskubidea badaukat, baina ez ditu baldintza betetzen, orduan, errealitatean baldintzak horiek egunero borrokatu behar ditugu, ba noizbait erabakitze eskubide hori jendearen gehiengoak ulertzeko bere eskubide bat dela.
Horrek ez du esan nahi, horrek badirudi ari zarela diskurtso horrekin ukatzen, ba, Euskal Herria dagoenik, autodeterminazio eskubidea daukagunik, eta nik uste dut hori baino inteligentea izan behar dela ulertzeko hori dela modu eraginkor bakarra daukaguna ba, hori, aurre egiteko ba, nazio gintzaren erronkarik kasu honetan. Horein bai, markatu. Bueno, nik uste operatibo kontua eta operatibo bezala hartzen dugun erreferenten kontua dela, ezta? Nun gaude kokatuta Europan? Europan zein den egituratze juridiko-politikoa estatuak, nagusiak, eta gero ba, Europar Batasuna eta beste, eta orduan horrekiko nola gaude, eta hortik datozkigu zalantzak, mugak, eta baita ere irakurketa ideologiko ezberdinetatik ere, ez da? Buruan daukat, Tanzanian izan nintzen batean, ba, hor berreun bat hizkuntza edo hitz egiten dela, ez da? Eta nire harridurarako elkarren ondoan bizi dira tribu batekoak, hortik 5 kilometrora beste batekoak, erabat diferente, jazkeraz, izkeraz, danetaz. Eta ez dute problemarik alde hortatik. Bakoitza da den modu hortan. Zeratik, bereentzat estatu bezalako referente edo operatiboak eta ez direla existitzen bereien egunerokotasunean. Ez da, orduan, zergatik espainol batek ez dauka zalantzarik bere izaeraz? Bueno, dana eginda jaso duelako, guk ez. Eta hortik datozkigu hizkuntzak ematen digun nortasuna, la ez, edo zein edo lurraldetasuna, edo eta beste. Adibide bat izan dut beti buruan, eta da Arabakoa, ez da? Araba eskerrak, Isabel Bigarrenak, Baskongetan sartu zuela. Eta Frankok ere hori berretxi zuela. Bestela, auskalo non ibiliko ginaken. Zergatik, ba, egituratze hortan, basko ginela esan ziutelako eta kitxo. Eta ez da kuestionatu, beste gauza bada aurrea begira Araban ze planteatuko litzateken. Erabakitzeko eskubide baten aurrean zer, eta hor dugu ba, duela samarkadozkoko kontua, ez da, Unidad Alavesa, eta Unidad Alavesan planteatzen zena zen estatutuaren arabera, eta hau eta beste, edo ez daki zer, edo ba, aber Arabak esotezukan hortik kanporatzeko eskubidea, autodeterminatzeko eskubidea ere, ez da. Eta hor, hasten gara, bazuk esan bezala, zergatik tuterakoak ez, edo zergatik erabakoak ez, eta zergatik ez, ez da. Bueno, erreferente bat, emandako, jasotako erreferente bat, dagoen bitartean, ba, hor zaude, eta horrek definitzen zaitu, kasu gehienetan. Baina, zer gertatzen da hori zalantzan jartzen denean, eta karo, onerako zein txarrerako. Autodeterminatzeko, baina zen norabidetan autodeterminatzeko. Ulertzen dut, irui entzun da, definizioa ez da inain importantea, gehiago dela ibiltzea edo hori izan nahi zuen gutxura bera. Ez da inain importantea zehaztea Euskalduna zer den, zein ez den, Euskal Herria zer den, zer ez den. Nik uste dut, eta azken atzo eta gaur, pixka bat horretan ari garela, ez? Arian-arian egiten den zerbait dela funtsean. Egia da, praktika etengabeko horretan ari garela egiten, eta nolabait gorpuzten, eta mamitzen, eta aldatzen, baina lehen aipatzen nuen oinarrizko marrazki hori ere ez dela kasuala. Bai, ba, izan daiteke garai bateko erreferentzia emandako hoietatik, hoiengatik, baina iparraldeko adibidera etorriko naiz berriro, ez? Badakite oloroe ez dute erakunde propio horretan sartzen, Brisonek ere ez, ez? Badaki non dagoen muga. Ez? Osea, hor badago nere ustez arian
ibiltze horri laguntzen dion osagai bat. Eta osagai hori mamitzeare arian egiten dugun zerbait da, ez? Nik uste dut definizioak importantea diala, bai, importantea da, eta metafora bezala oso polita da, eta herri bakoitzak erabakitzen du, bakasu honetan Euskal Herrian euskaldunak euskara egiten gaituela. Herri bakoitzak erabakitzen du, agian Irlandan, bueno, ari dira, aipatu zutelako Irlanda, eta ari dira orain, pixka bat galikoaren berreskurapenarekin, herri bakoitzak erabakitzen du, eta horrek bai, gero eragiten du ba, zure politiketan. Noski, momentu batzuetan edo gure kasuan, hiztunen komunitatea arriskuan edo gure etorkizuna dagoenean jokoan, ba, helburu politikoei begira definizio hori politikoki erabili eskero sortzen diren arazoak larriak dira. Eta ez da joan behar tuterara edo tafaiara, ba, euskeraz hitz egiten duen norbait baldin bada nire naziokidea, eta hitz egin bai, baina bosta sola saio eta arrazista bada eta nik zer daki zer. Eta gero hainbat urtetan euskaraz ikasten egon den pertsona bat bere inguruagatik edo beste motibo batzungatik euskeraz ez dakiena, baina euskararengatik bizi guztia eman duena, eta hori kasu asko daude. Definizio horrekin politikoki egiten duguna da jende hori urrundu edo jende hori kanpoan utzi. Eta atzo aipatzen zena, ez? Azkenan helburu politiko bat baldin bada, helburu politikoa konpartitzen dugunak osatzen dugu subjektu politikoa, punto. Ez euskaraz hitz egiten dugunok, nahiago genuke euskaraz hitz egiten dugun guztiok helburu politiko horren alde egingo bagenu, baina ez da horrela. Hori ez da politikan subjektuak eraikitzen dira, ba, helburuen alde daudenak juntatuz. Eta gero, euskeraren arazoetako bada, edo tamalez, hizkuntzen arazoetako bada, subjektu politikoak eratzerako orduan ez direla motibatzaile indartsuenak. Hau da, ekonomia, gatazka politikoak, ez dut esan nahi ni horrekin ados nagoenik, baina gizartean horiek mobilizatzen dute gehiago orduan, euskarak beti egon behar du, kasu honetan independentismoak helburu guzti horiek artikulatzen baldin baditu euskarak edo euskalgintzak beti egon behar du euskara zentroan jartzeko borroka horretan. Eta baina hori da azkenean errealitatea, ezin da errealitate politikoa hori da. Eta subjektu politikoa eratzen da helburu berdina partekatzen dugunen artean. Eta horrez ezin da karne banaketarik egin edo euskera hitz egiten dugunok osatzen dugula subjektua, ba, hortik ez doa. Nik uste arian egiten dugula bidea, talana, eta Machadok ziren bezala, eta importantea da, eta bueno, mugimenduan egon edo ibili gabiltzala argi dago, ez da. Kontua da nola kudeatu dinamika hori, nola aniztasun hori, gure arteko aniztasun hori, hurbilenen arteko aniztasuna ere. Ja zer esanik ez, erabat berdinak ez direnekiko, ez da? Gaizkara gurenek erakutsi bezala ba, imaginarioak eta imaginarioa baserria, eta hau eta beste. Eta kago, hori eskluientea da, eta hori ez da kasualitatez. Nola irekitzen dugu imaginario hori bestelako ezaugarriak dauzkaten oientzat, ez da? Orduan, kontua da bidea egitea eta agian bide partekatu bat izan alizateko oztopo izan daitezken koska guztiak nola edo ala saiestea. Nik beti esaten dut izugarri gustatzen zaidala surflarien figura, ez da? Olatua nolakoa, erantzuna alakoa. Hau da, kristo nolatua, bueno, saiatu zaitez tua egiten.
habilidadea baduzu, baina olatu txiki batekin, ba, desde luego tuburik ez. Eta alderantziz ere ez. Ze kriston zaplasta dartu duzu. Orduan, bueno, etorri ala, ikusi ala, ba, erantzun, neurrian, eta beti efikazia, efizientziaren izenean, ez da. Orduan, bai importantea dela bidea egitea, eta horretan ari garela konbentzitutanago, erabat, batez ere periferiatik, perspektiba dugunen aldetik, ba, aldaketak igerri egiten dira. Eta egindako aleginek ere fruitua ekarri dute. Orduan, kontua da nola egin bidea modurik eraginkorrenean. Eta, bueno, ba, habilidade pixka bat behar dugu horretan gerri pixka bat, ez da? Ez beti tematuta kontu berdinekin. Atzota gaurari dira ateatzen hainbat ideia berritzaile, eta nik uste hori dela bidea. Gero, horiek ustartu, kudeatu, eta hori guztia. Nik gauzatxo bat, uste, Andonio Kerrez padago esan duzu, mobilizaziorako auzi sozioekonomikoak edo soziopolitikoak dela eragingarriagoak, ez? Bai. Ez, eragingarriagoak ez, ez. Jendearen, gizartean, motibatzen, gehiago motibatzen dituzten eta mobilizatzen duten... Nik zalantza okat horrekin, esan nahi dut, ez da tamaina berekoa, eh? Baina zerk mobilizatzen du gure herrian gehien atletikek, ez? Eta atletiken mobilizazio horren oinarrian zer dago gutasunaren bilaketa bat, nire ustez, ez? Nire ustez, gutasunaren bilaketak asko mobilizatzen du. Kontua da, asmatzea... noiz eta osea ze tekla zapaldu, ez? Bueno, hemen aipatu dira helburu politikoak, garbi ukitzea, surflarien lana eta hori. Zait inpresioagat airean dabilen galdera bat eta ni bentza botako dut, garbi dagoelako prozesuak atazkatxoa direla. Eskubideak errebindikatzen dienean norbaiti zerbait kendu behar diozula, ezta? Baina, esote dago hemen arrisku bat nazio linguistikoa bizkate aldarrikatzen dutenak edo behar bada eroso sentitu daitezken horiek eta helburu estatua edo estatugintzan burua jarrita dakaten artean ba hortalka bat gertatzea eta inkluso zatiketa bat, ezta? Gutxienez planteamendutan. Hau da, ari garenean, esaten ari garenean, bildu, indarra bildu inberdirela, ba, biltzeala galdu ere bai, ezta? Ez da, arrisku ikusten duzuen, edo... Bi planteamenduen artean? Nik hain ikusten ditut elkarren osagarri, esan nahi dute... Nik egia esan ez ditut ikusten elkarren kontra, ez? Gauza bata, ba, herrigintza edo naziogintzaren lanketa, eta hor hizkuntzak izan dezakeen egitekoa, eta beste bat horri ze forma politiko eman, eta forma politiko hori emateak ekar dezakeen abantaila gainera beste aldera, ez? Naziogintza eta herrigintza eta euskalgintza hori egiteko. Nik ez ditut ikusten kontra jarri eta... Bai, nik gogora ekarriko nuke Eduardo Apodaca lehen esan dakoa. Bueno, hainbat kontu uztartu daitezke dinamika berri batean, ez da? Ez da erresa izango, argi eta garbi. Baina horre tematzea estatua versus hizkuntz komunitatea, ezke nitza planteamentu faltsua da, oinarrian. Bueno, hau da, esatea, nahi dugu hizkuntza edo nahi dugu ongizatea, ongizate soziala, biak. Zeratik ez, zeratik kontra jarri. Zeratik dator kontra jartze hori, bueno, ba, lehen esan bezala, azken mendeko euskararen defentsa gehien bat oinarri diskurtsibo ideologiko abertzalea izan duelako. Eta hortik dator, abertzaletasunaren txat, oso importantea da, estatu propio baten figura, bale. Baina agian unea da
eta abertzaletasunak egin duen ekarpena inolaz ere zalantzan jarri gabe, baina agian argia da hortik pixka bat askatzea, eta hori bai horren alde daudenentzat, eta baita beste planteamentu batzuk ere, ezta? Orduan, ni pixka bat harritu egiten nau tematze hortan, estatua versus hizkuntza komunitatea, eta atzokoari buruz beste batzukin behan komentatzen, eta bueno, baina gaia etzen hori, bueno, bai, batzutan ematen zuen hortik zijoala eztabaida, eta bueno, ba, aska gaitezen behingo sortaik. Eta estatu bat nortzuk nahi dute, ba, landu egin dezatela, eta ni apuntatzen naiz. Baina oso kuriosoa egiten zait, nik alakotan parte hartzen dudan bakoitzean neure burua justifikatu beharra ere. Ni horrekin bat nator. Hori esango ez banu, segurazko esango lukete batzu, eske hori ez da abertzalea, horregatik egiten ditu beste planteamentu horiek. Eta, bueno, ez da kasua, ez da? Baina tristea da justifikatu beharra izatea euskararen defentsan aritzen denean ere. Eta justifikatu beharra politikoki. Ba, niretzat ez da egokia. Ez da egokia euskararen aldeko gizarte bat lortzea nahi badugu. Nikol, aipamen txiki bat. Horre ere jausten gara beste dilema faltsu baten, eta da, alde batetik dagoela politika seduzitzaileak, eta bestetik instituzioetatik inposatzen diren hizkuntz politikak, eta horretan jausten gara maiz, eta nik uste binomio faltsu badala, kasu honetan ere batera garria diralako, hain zuzen egin bardena da seduzitu alde batetik, eta beste alde batetik inposatu dituzun instituzioetatik. Arazoa dago seduzitze hori apolitikoa edo politikoa ote den, hau da, baldin bada, ba, positivity bezalako, olako, happy, gauza, ez dakit, apolitiko bat, eta hor dago diferentzia, eta egin behar dira biak, seduzitu, baina politikoki, ez gatazka gabeko zerbait planteatuz, eta beste aldetik, ba, hori, instituzioetatik ere. Bueno, seduziora gero itzuliko geha, nahi bat zuen. Uztut, beste galdera bat dela, bintzat nahi buruatzen zaiana da. Euskara zentroan jarri nahi dugu, euskara zentralitate eman nahi dugu, euskaraz bizi nahi dugu, hemen gaudenok, bintzat. Eta hori erdaldunekin, erdaldunen ondoan egin behar dugu, erdalduna daudelako gure inguruan, ez bakarrik gure inguruan, gure erdian, gure tartean ere bai. Eta noski horre problema sortzen ditu, eta hori kudeatu egin behar da. Ze planteamendu egin behar dugu, noraino bultzatu egin behar dugu, noraino egin behar dugu limurtu, seduzitu, fin. Nire egizan, Andoniren limurtze politikoarena asko gustatu zait. Esan egit, limurtze ariketa bat egin behar dugu, gero horri beste gauza bat zetankera ematen diogun. Piskat, galderara itzuliz alata guztiz, egia da, gaudenok, oroar gaude, helburu batzuekin, euskaldun garelako, eta horrek jartzen gaitu gure herrikide diren beste batzuekin, tentsio egoeretan. Baina, esate baterako, feminismoa oinarri hartuta, hemen emakume edo ez gizon garenok tentsio bera bizi dugu, baita gure egunerokoan gizon direnekin, botere posizioen gatik, eguneroko botere ejertzizioen gatik, eta tentsio horiek bizi ditugu, eta tentsio horiek badaude, baina egin da bide bat. Eta zabaldu da, nahiko zabalduta dagoela edo nahiko ulertuta, ez guk nahi beste, baina txertatzen ari den zerbait dela, pentsatzea eta sinistea
emakumeek edo genero sisteman berdintasun batera iritsiko bagara, ba gizonezkoek privilegio batzuei uko egin beharko dietela, ez? Ba, nik antzeko prozesua irudikatzen dut. Horren oinarrian zer dago? Ba, lan handi bat, ez? Ba, lan praktika eta diskurtzoen lan handi bat. Ja, nik horrela irudikatzen dut, ez? Privilegioa galdu beharko dituzte. Eta jabetu egin beharko dira privilegio dun direla. Gainera, eske kontua da orain diskurtsoa kontra dagoela eraikita, ez? Gu gara privilegio dunak hainbat eskaera egiten ditugunean, ez? Oinarrizko eskubideak eskatzen ditugunean, gu gara inposatzailea, gu gara privilegio dunak, ez? Nik uste hor, ba, seduzioaren bidetik ziurazki, baina seduzio politikoaren bidetik, ez? Kasu honetan nik gehiago esango nuke seduzioa baino inposaketa. Adibidez, privilegioa dauzkanak ez ditu utziko. Gizonak ez erdaldunak. Orduan feminismoaren ekarpen bat kasu honetan, ba orain osatzen diren ba elkarte feminista askotan eta metodologia orokor bezala ere ari da pixkat implantatzen, pues pixkat zaintzen dena da, ba, privilegio hori ekentzea, ba, adibidez, ahotsa esaltzatuz, hainbat neurri hartzen dira, hori inposaketa bada, eta horrela lortzen dugu pixka bat, ba, adibidez, nik nire gorputzarekin eta nire violentzia berbalarekin ez izatea, ez dakit, ahots gehiago beste bate baino eta beste batik entzea. Orduan hor bai, nik uste neurri batzuk ari dira hartzen eta ondo daudela, bideo horretan doaz. Bueno, zer egiten dugu erdaldunekin. Gogoan izan erdalduna dela euskera zer dakien guztia. Orduan, zer egiten dugu gaztelena gaztelania dunekin eta beste hizkuntza dutenekin. Beste hizkuntza asko dutenekin, 100 hizkuntza ezberdin bai daude gurean, ezta? Esango duzu, bai birekin ez gara moldatzen eta besteak mai gainean jarri, ezta? Bai, baina errealitatea hori da. Eta ez errealitatea hemen, errealitatea Mendebalde osoan eta lehen esan bezala Tanzanian ere, bai? Bueno, ba, orduan errealitatean ikuste lehen hitza dela gaur egun eta ez gaur egun bakarrik. Gertatzen zaiguna da gu bizi izan garela estatu bat, nazio bat, hizkuntza bat eskemaren menpe. Baina mundu mailako errealitatea ez da horrelakoa. Bueno, orduan zer egin hizkuntza hoiekin? Zer egin gaztelania dunekin eta zer egin guztiekin. Bueno, adibidez, Suezian ere lege aldatu zuten, kanpoko hizkuntzak ere aintzat hartzeko eta besteak beste, baina azkenean aldaketa horren inguruan egiten den irakurketa da bakarri balio izan duela edo erabili izan dela Suediera ingelesaren aurrean defendatzeko. Ez beste hizkuntzei leku duin bat aitortzeko. Quebecen beste erantzun bat eman nahi izan dute eta lofonoekin, frantsesera erakartzeko eta hor sortu dute beste planteamentu zibikoagoa. Planteatu dute, nazioa bai ala ez edo estatu edo kontu horiek alde batea utzita, frantsesa hiritar, herritar guztien hizkuntza dela Quebecen eta hori dela batu egiten dituena. Bai bertan jaioak, bai frankofonoak, anglofonoak edo alofonoak. Orduan, hor eredu diferenteak egon daitezke kontua da asmatzea zeregin. Bestela zer ikusten dut nik, nire beldurra da erdaldunekin, erdaldun ezberdinekin, konbentzio batera iritsi ezean arriskua dela bi komunitate, nagusiki hizkuntz ofizialen arabera, bi komunitate nahiko
ez dakit nola kalifikatu, autonomo edo sortzea. Eta euskara indartuko balitz, bakarrik euskaren komunitateko intzat izatea. Nolabait, ba, Belgikako egoera edo alako zerbait. Eta, bueno, ba, zer egin zen Nafarroan? Nafarroan, ba, hizkuntzaren arabera, lurraldetasunak hartu zuen pixua, ez da? EAen aldiz ez hiritartasuna eta denok hizkuntza aldetik, bueno, gaztelania eta euskara egoera berean ez egon arren, baina bertan bizi garen guztio dauzkagu hizkuntza egoera bera. Orduan, bi eredu hoiek nagusitu, osea, zein bi eredu hoietatik zein nagusitu liteke aurrera begira. Hau da, euskara espezializatzen den zonalde batzuk, ba, bez legala tarteko ala ez edo, eta beste zonalde bat erdara nagusitzen den lurraldetasun bat, lur batzuk, edo danak berdin, ezta? Bueno, danak berdin edo danak aukera berdinak izatea, horrek eskatzen duena konbentzio bat, horrek puntu bat bilatzea, nola ulertu batzuk erdaldunek euskaldunen asmoa, nola ulertu euskaldunok erdaldunen ez dut kalifikatuko. Bueno, baina bidea egin beharko dugu, bilatu beharko dugu. Barkatu, eta beste hizkuntzen kasuan, niri oso deigarri egin izan zait beti ze kasu gutxe egiten diegun beste hizkuntzei, ezta? Eta beste herrialdetatik eta horritakoei. Jakin badakigu, eta hori denoek dakizue, aukera politxa daukate euskaren bitartez gurean hobeto eta erresago integratzeko. Ez da erresa, hizkuntza bat, hizkuntza berri bat ikastea, edo bi, gaztelania eta euskara hemen, eta parraldean ba, frantsesa eta. Baina aukera erra, eta gaina guk besoa zabaltzen dizkiegu, alegin hori egiten duten guztiei dudari gabe. Ez da? Baina horrekin batera ere, ze arro gauden, Nevadan, Argentinan, hemendi joandakoak eta hizkuntza gorde eta mantendu eta bizirik mantendu izan dutenekin, ez da? Zeharro. Eta Senegaletik edo berdin zain nondik gurgana etortzen direnei ez diegu aukera bera emango, ez diegu lagunduko. Gaina beraien hizkuntza prestigiatzen eta balio bat ematen laguntzen badiegu segurazko gure hizkuntzarekiko ere jarrera irekiago bat izango lukete. Bueno, beste galdea bat ibili dena behin baino gehiagotan egunotan ere bai da nik uste dut feminismotik asko hitz egin dela behintzat asko entzun dugula batzuk lehen baino gehiago behar bada. Bueno, euskararekin eta ze lotura hon daitezke euskalgintzakin, hor borrokak partekatu daitezken eta hori bueno, garbi dago menperakuntza emakumez jantzita dagoela, ezta? Toki bortitzenetan bortizkeria handia jasotzen duna emakumea da. Toki pobreenetan pobreena emakumea da. Eta zer ikasi dezake euskalgintza feminismoen borrokatik eta alderantziz feminismoa ze aportatzen aldio euskalgintzaren inguruko zait, borrokak edo planteamendu teorikoak? Bon, niretzako pertsona gisa bibentzialki oso pareko prozesuak izan dira, ez? Ni nolabait oso umetan konturatu nintzen bazegoela nire inguruan zerbait ba etzidana uzten ba beste batzuk bezalakoa izaten neskanitzalako, ba adibidez ezin nuen izan klaseko graziosoena, osea txiste honenak egiten zituena edo ezin nuen futbolean patioan jokatu erdigunean, osea nik bibentzialki hori oso presente daukat oso umetatik.
Eta era berean euskaldun izateak ere, ba etzian permititzen pixka bat berandu xeago, igual bizitza lerro horretan, baina nik nahi nituen zenbait gauza izaten, ez? Eta gero konturatu nintzen mekanismoak ere oso antzekoak zirela, ez? Osea, azken batean naturalizazio oso bat zegoela ni nintzen horrena emakume izateagatik eta euskaldun izateagatik, ez? Orduan gero formulazio teorikoetan, claro, nire ezintasun bibentzial hori askoz ere egokiago aurkitu dut formulatuta eta irtenbideak ematen feminismoan, euskalgintzan baino, ez. Horregatik esaten dut tresna asko egon daitezkeela feminismoan euskalgintzari lagun diezaioketenak, ez. Batetik desnaturalizatze prozesu hori oso ondo egin duelako, edo oso ondo egiten laguntzen duelako, edo horretarako tresnak ematen ditulako feminismoak. Hau da, ni emakume naiz eta funtzio batzuk bete behar ditut, eta ez beste batzuk, eta botere harreman horretan nagoen tokian egon behar dut, ba, nire gaineko irakurketa oso bat dagoelako, zer naizen aurretik esan da dagoelako, eta euskaldun gisa ere berdintzu sentitzen naiz. Botere harreman horretan nagoen tokian nago, aurretik esan da dagoelako euskaldun izateak non jartzen hauen, edo euskaldun den parte horrek non jartzen hauen, eta beste toki batzuetara iristeko, ba, jantzi behar du nire burua gaztelerarekin, frantsesarekin, inglesarekin edo beste era batera moldatu behar dut, ez? Orduan, alde horretatik uste dut oso tresna interesgarriak daudela, lehen aipatu dut nire ustez feminismoak oso ondo egiten du partikularitatea dan zerbaitetatik abiatu, auzi identitario batetik nolabait, baina gero nolabait jendarteko arazo bihurtu, auzi politiko bihurtu eta unibertsalen eremuetara ekarri, eta uste dut hizkuntz gatazkan ere hori dela bidea. Hau da, partikularitate hori unibertsalen eztabaidan jarri eta are eta gehiago desegin eta desegin eta desegin partikularitatea unibertsala bera ezabatu arte, ez? Azken helburua litzateke unibertsal hori ezabatzea. Nik, bueno, bi ideia botako nituzke, bat da Balorea Agirrek Korrikako hitzaldian botasunarekin lotuta alduntzearen ideia, ez? Eta aurretik jarri doan adibide batekin lotuta dago. Hau da, egiten diran batzar askotan jartzen da metodologia bat, bakasu askotan, bakasu batzuetan adibidez, ukatzen zaiola gizonari gai ordena jartzea, edo inkluso gizonak egotea erabakitzen da ez egotea, eta horrek eztabaidan sartu gabe hori ondo dagoen edo gaizki, horrek bai ematen diola edo albidetzen du ahotsa hartzeak, ba aldez aurretik ahotsa hartu ezin zuen horrek, ezta? Kasu honetan hortik etorriko litzateke irakaspena, ba euskalgintzara, modu berean askotan gertatzen zaiguna, lagun artean inkluso gaudenean nahikoa dela erdaldun bat egotea, denok erderaz hitz egiteko. Orduan, horre badago parekidetasun bat, eta beste bat honekin lotuta dagoena, eta nik atzo nabaritu nuena esan gabe, baina implizituki esaten zena zen, Xabier Alegriak adibidez bota zuenean, eta gaur Edua Podakak bota duenean, nola da, pixkate, izan beharrean, euskararen alde ezin dela planteatu militantzia, eguneroko militantzia bat, eskatzen duena energia kantitate handi bat, azkenean jendea eta gizarteak ez direlako etengabe mobilizatzen. Orduan pixkat Xabier Alegriak ere planteatzen zuen, jo, nik ere nahi dut, ba, Suezian bezala, Suezia izan eta aztu euskaraz, ez? Desagertzea euskaldun bezala. Eta kasu horretan, ba, feminismoarekin berdin, hori agian aurreragoko borroka edo ez dakit ze planotan edo ze mailatan dagoen gaur egun, baina emakumea ere desagertzea
metaforikoki ez dakit ulertzen den. Bueno, queer. Hau da, zuk irakurtzen duzu egunkaria eta duzu futbol eta gero duzu futbol emakumeen futbola, donde zagertzea esan nahi du ere hartzea adjetiborik entzea eta zu izatea subjektua, ez? Objektua beharrean, orduan, bi ideia horrek. Bai, nik uste eta diez, barkatu, baina Lutxo egia momentu honetan egiten ari den performantza oinarri erabat feminista duen ekintza bat da, ez? Eta inkluso drakkin ekintza bat litzateke, beste eremu batera eraman da. Agian, egin barko genukena atzo aipatu zen, ez? Kolektiboki performatu edo kolektiboki egin ekintza hori, ez? Demagun hori, ez? Milaka euskalduni bat batean aztuko balitzaigu hizkuntza hegemonikoa, ez? Hilabetez, astebetez, egun batez, ez? Ba sekulakoa izango litzateke. Bai, bueno, nik uste egoera zapalduan duten guztiek dugun guztio partekatzen dugula hainbat gauza. Adibidez, egoeraren inguruko irakurketa, ez da? Eta hor, ba, zera, zapaltzaileek esartzen duten irakurketa, diskurtsoa, ba, azkenean gure egiten dugu, eta hori da askatzeko lehenengo oztopo izugarria, ez da? Eta hor bortizkeria simbolikoa, ba Bourdieuren terminotan, ez da, ba, azken finean hori da, eta berdin da feminismorako, edo klase borrokarako, edo nazio zapalkuntzarako, edo hizkuntza zapalkuntzarako, berdin da, ez da. Orduan, diskurtso propio bat garatu beharra hori zapaldu guztien aldetik dago, ez da. Eta baita gero praktikan edo performance edo ez dakiz zer, badugu elkarren gandik zer ikasi, eta bueno, estrategiak eta aliantzak eta ez dakiz zer. Eta aliantzak aipatuta niretzat eta ez dakit hortik izan joa zenzu, baina nik buruan beti izan dudan kezka da zergatik, eta bueno, Eduardo Podaka lehen hortik joan, ez da? Zergatik ez egin bilgune bat sensibilitate ezberdinetakoen artean, hau da, feminismoaren alde lan egiten duen mugimendu, bai hizkuntza, bai ekologia, bai berdin zait. Zergatik ez egin bilgune bat, eta kezkat partekatu, eta elkarri lagundu. Eta askotan ere, beti ez da posibili izango, baina askotan ere, eskaera partekatuak egin, edo planteamentu partekatuak egin. Badakin ni utopikoa naizela. Baina, bueno, perfekziora iristea ezinezkoa bada, utopia ere beharrezkoa izaten da, ezta? Orduan, bueno, zergatik ez, hainbat gauza partekatu eta dinamika kolektiboa bultzatu, ezta? Bueno, azken galdera egin nahiko nuke, imaginatzen dut zuek ere izango dituzela galdera batzuk eta berez jardunaldiak nire ustute gauza asko ateatzen nahi dira, baina bueno, azken galdera egiten ez badut lehertuko nahi, orduan egingo dut. Nafarroan gaude, Iruñan, eta badakizue Nafarroan eta Iruñan urrengo lau urtetan historian inoiz gertatu ez dena, gertatuko dela, hau da, administrazio publikoak boterean nahi bazue, bentsat boterean parte bat, euskaltzale eta euskaldunen esku egongo dela, bentsat boterean egongo dira euskaltzale eta euskaldunak diran personak. Ze politika egin beharko litzateke, asko itziten ari da Nafarroan, pedagogia itziten da, sedukzioa itziten da ere bai, poliki-poliki joaterena, zer politika egin beharko litzateke, politika bera egin beharko litzateke baztanen eta tuteran, sakanen eta burlatan, zer egin behar da jendea erakartzeko, kontrako erreakzioak ez sortzeko. Bakit ezagetela naparrak, baina eskatu dut nizu. Bueno, nik labur, lehenengo konsejua Joseba Ziron entzuten badago Twitter kontua izteko.
hori lehenengoa. Eta gero, Twitter kontua, ez duzu egunkaria egurtzen. Madrien gertatu dana... aspaldiko tuit, bai, lelokeri bazan. Nik hemen ez dakit, zesango nuke, nik bai itzein gonieke Gipuzkoar eta Bizkaitarrei, ni Bizkaitarra naiz da, Gipuzkoar zentristei edo, pixkat, Nafarroan beste modu batera... Beste baina Gasteizen bizi zara. Gasteizen bizi naiz, bai. Osa, eta neska eta faiarra, oza, que, ni nazio eraikuntza, bai, ondo. Askotan Nafarroatik keja asko edo historikoki bai egon izan dira ba, Bizkaitik, Gipuzkoatik politika, linguistiko eta politiko berberak aplikatu nahi izan dialako eta horrek ez du izan nahi ere bueno, hori alde batetik eta beste alde batetik begiratu delako gurasok eriz edo moralki ba, posizio goragoko batetik. Orduan, aholkuanik pixkat emango nieke Bizkaitar, Gipuzkoar eta Gasteiztarrei gutxiago antzekotasun gehiago dauzkatelako, baina pixka bat beste klabe batzutan funtzionatzen dituztela gauzak eta gainera ba, motel joango diala gauzak eta bueno, ba, motel joateko eta ez larritzeko gu beste aldeko EAEko edo baskongadoak nahi izaten ditugula gauza garin egin, ez da, beste gabe. Hala ere, ziurazki lesakak antz gehiago du Zaldibiarekin, Zaldibia, ez dakit, dimak Barakaldorekin baino, ez? Ez nahi dute? Bai. Ba, ez da, bueno, igual soziolinguisteak hitz egin dezala. Bueno, itxegin daiteke, esan ja beste gauza bada. Bueno, hor marketing ikuspegia, marketing hurbilpena, kolektibo bakoitzari produktua nola saldu. Eta bilatu behar da, nola saldu. Eta limurtzea esatenean badakit ez garela esaten euskara polita, eta ez dakiz, ez. Erakartzea, ezta? Eta erakartzeko ba, bakoitza gure klabe propioak dauzkagu. Bat izango da euskalduna naizelako eta nahikoa zait. Beste batentzat izango da lanerako balio didalako eta ez da gutxi. Beste batentzat izango da abai, ba, hizkuntza ekologiaren planteamentutan, hizkuntza guztiak babestu, errespetatu eta auta beste. Orduan euskara ere bai. Beste batentzat Nafarra izanik, ba, izan daiteke hemengo lingua Navarrorun. Orduan eta hor imaginario kolektiboan txertatu eta indartu beharko da hori. Ez badago, ezta? Nafarroak denok direnez, eta berdin zain Nafarroak izan, edo Arabarrak, edo Gipuzkoak izan. Zer, Gipuzkoa da den bezalakoa ere. Bueno, orduan, berdin zait, baina bilatu behar da imaginario kolektiborako ere, helduleko batzuk jende mota guztiaren zat. Adibidez, eleanistasunaren defentsak zer dauka ona, ba, jende asko militantziara erakartzeko baino, balio izaten du kontrako diskurtsoa geldiarazteko. Munduko hizkuntza guztiak, eta oso ondo ulertzen da, espezie, animal, espezie guztia, landare guztiak, ez dakiz, zaindu behar diren bezala zergatik hizkuntzak ez. Eta ez, zergatik hemengoa ez, kitxo. Eta horre niri funtzionatu izan dit Gasteizen oso publiko zailekin. Baina badaude beste helduleku batzuk, kontsumitzailea gara. Eta adibidez, soziolinguistika mailan ari da planteatzen, ba, mundu mailako korporazioak hizkuntzen egiten duten erabilera interesatua, noski. Planteamentu kapitalista petuetatik eginda, muzkinak handitzea. Bale, eta badakigu hori horrela dela. Bueno, orduan, eta
hori hemen lantzen ari da, bai euskaraziurtagiria eta lakoak, ez da, bale, baina hori izan daiteke helduleku bat, enpresak edo saltoki edo ez dakizer, hor daukate motibo bat beraien proiektu propioan ekonomikoa aurre egiteko, bale, eman dezaiogun helduleku hori. Egon daitezke alako planteamentu diferenteak, ba, kulturalista batzuk, integratzaileak, etorkinen kasua, bueno, orduan kontua da, merkatu azterketa potente bat egitea, nola baita esateko. A ber, euskararekiko zuek zer? Politizatua! Bueno, baina, orduan, a ber, diskurtso horren aurrean zer saldu? Nola desaktibatu, nola bideratu. Beste batzuentzat, adibidez, nik beti jartzen dudan kasua, ez da, kanpotar bat badatorkit, ba, honea bizitan oso gogonez eramango nuke zesta punta partio bat ikustera edo aizkolariak ikustea. Eta ni ez naiz aizkolari, ez naiz zesta puntista ere. Nahiko, baina, nahiko nuke baina. Eta orduan zer, bueno, izan gabe ere, euskaldunak ez dienak ere, arro egon daitezke hemen hizkuntza baliotsu bat dagoelako. Hori balioan jartzeko desaktibatzen badira kontra egon daitezken aurre iritsi horiek politizatua eta beste. Ezta. Hori ateratzen da, politizazioaren ateratzen da, ikerketa soziolinguistiko guztietan. Eta askotan, jendeak esaten du, ez da horren beste gizartearen kontua, alderdi politikoena baizik. Eta nik uste hor badagoela tarte bat. Gizartea malguagoa da, eta askotan gertatzen dena da, alderdi politikoek erabilera interesatua egiten dutela hizkuntzekin beste gauzekin bezala. Ez da? Alderdien leian badu horrek logika bat, baina gure kasuan, euskara aurrea ateratzeko alegin hauetan, ez da lagunga. Bukatzeko honekin, hizkuntza politika ulertzeko modua. Irakurtzen nuen duela gutxi, Europa mailan egiten ziren planteamendu, ez, Europa mailan ez, nazioarte mailan, zabalagoa ziren. Hizkuntza politikak normalean eta hizkuntza plangintzak ulertzen dira erakunde publikoen ardura bezala, edo gure kasuan euskalgintzaren ardura bezala, edo bien ardura bezala, ez da? Baina hizkuntza bat harago doa. Hizkuntza bat ez da gelditzen hizkuntza baten arduran daukaten eskuetan bakarrik. Hizkuntza da denona edo ez da, komunitate batean. Orduan, kontua, nik aurrea begira ikusten dudan erronka da, nola egin hizkuntza denon erantzukizun, denon ardura. Eta hor, lehen esan bezala, klabe diferenteak egon daitezke, edo ekonomikoak, edo identitarioak, edo integrazioak, edo lanekoak, edo, bueno, bilatu beharko ditugu, baina ez dezaguna astu hartzo Confebask aipatu zen, gaur aipatuko dugu. Confebaskek ere badaukala zeresanik hizkuntza kontuan. Edo, aipatzen du Confebask, beste edozein elkarte, mota eta bezela, ez da? Berdin. Hau da, edo gizarte osoak egiten du bere hizkuntza, euskara, edo bestela, euskara ez da gizarte onena izango. Izango da euskal txaleena, izango da transmisio familiarraren eta ezik eta publiko edo pribatuaren laguntzaz pixka bat landu duten hoiena bakarrik, edo izango da gizarte osoarena. Orduan, hizkuntza politika eta hizkuntza plangintza modu orokorrean eta diversifikatuan ulertzeko pausua eman behar da, eta horretarako elkarlana, klaro. Ez nik gauzatxo bakarrik agian
justu abaguneari eta imaginarioari lotuta, ez? Agian ez litzatekeela txarra euskara aldaketa haizearekin lotzea, ez? Nolabait Nafarroako erregimen ustel horren berritzearen hizkuntzetako bat behintzat euskara dela txertatzea, ez? Imaginarioari begira. Eske justu oraintxe hemendik leiotik hor ikusten da beste leio bat, miradore bat. Eske goiz guztian nago horrekin eta dago taila bat, garai batean guretzean ere egon zen antzerako bat, ez? Euskal Herriko zazpi zera ez probintziekin eta Euskal Herria jartzen du, ez? Eta oso garai batekoa da, ez dakin hor biziko den hor. Baina gure ama Iruñan hasitakoa da eta nik Iruñako etxe askotan ikusita dauzkat halakoak edo San Miguelan Aralarko Mikelen zerak eta ez zen jende euskalduna euskeraz egiten zuena, baina bazeukan halako atxikimendu bat euskerarekin, Euskal Herriarekin, ba motibo askorengatik, ez? Eta uste dut aldaketa haize hori nolabait islatzen duela horrek, ez? Bueno, ba, bai, bai. Lehen esandako hizkuntza politikaren zabaltze premia hortan, adibidez, gurean ere badaude aleginak, eta, bueno, ez bakarri lan munduan, edo, adibidez, badago lurralde antolaketan, ez da, eta Gipuzkoan bultzatu izan da L metodologia, eta, bueno, ba, ze impacto daukan irigintzak, hizkuntzan eta bueno, hori da egin beharreko bidea. Hau da, irigintza ere, ba, hizkuntza ardura ere irigintzan txertatu. Baina irigintza bezala izan daiteke beste gizarte eremu asko, ezta? Kulturgintza izan edo bueno, ba, eskerrik asko irui. Oain galderen txanda, berriro, nahi duzuena galdetzeko, proposatzeko, botatzeko. Kontuan hartuta azken aurreko ekitaldia dela eta aurrengoa dela izango dela bizkate, ba nik uste dut, ez da git, balorazioak edo orokorrean egiteko aukera badago, ez da, nahi bauzue. Bago galderik, usten... Bakarrik, ni gauzatxo bat, iruditzen zait, orain ikutu duzun, niakiri ez, nola euskararen aldeko hizkuntz politika eraginkor eta behar den modukoa gaur egun dauden baldintza sozialei begira, euskalgintzaren espezializazio murriztaile bati uko egin eta paradigma berri bat hitz, ez? Potoloie. Molde berri batean, feminismoak ere planteatu zuen printzipio bat, eta da, hau ez da zati, hau oso. Hau ez da zati, hau osotasuna da. Orduan, euskararenak ere, ez? Badauka hori. Zoparena asuntuarekin lehen ura ez ura eta hortan, ez? Hau bada zati kulturgintza, identidade, komunikazio eta hainbat adierazpenetan eta hainbat moldakotan, baina funtsa osoa. Eta osotasuna zehar lerroa. Eta osotasuna zehar lerroa da, instituzio batzutan eman diren pausoan erustez, herri mailan, ahalduntze prozeso ikaragarria egin duen euskaldungoak, oraindik egin gabe daukanan ere harridurarako. Eta zuk esaten zenuna non egiten den hori. Eta prozesu Lizarragarazi garai haietatik planteaten den eman dezagun Euskal Herriari eta bereziki hori praktikan euskaldun, euskaltzale, euskalaren galera mindutakoen herriari nazio instituzio bat babestuko duena herrigintza hori udalbiltza ditu genuen batzuk. Eta horren
horren arrimoan eta horrekin batera, eta hori baino lehenago ere bazetorren, elkarren zehar lerrokotasun bat, nazio garapen biltzarra izen hartu zuena. Eta hor, bai feminismoak, bai lurralde, bai nekazaritza, bai laborarien ganbarak, bai erabileraren kontuak, eta bar, aurkitzen zuten, ba, behar bada, termino formalegia orain dizena, urtero ariketa, nola gustatzen zaizkigun diagnosiak, ez? Diagnosiak egin gabe, eten gabe, eta egin gabe, eta eten gabe. Baina hor badago ba, mekanismo bat, nire ustez, bai euskalgintzaren muga estrukturalak bi elementu nire ustez hemen faltatzen ari dira, eta da, the economy, dirua, business, negozioak, nondik sortzen den, eta gero, Xabierrek ereki zuena, o sea, ongi bizitzearena saltzen ari gara estatugintza independentismoa eta bizi onaren, bizitza onaren, bizitzaren kalitatearen, zera, ez? Ur guztiak ez direla berdinak. Eta hori arrokeria izan daiteke eta xenofobiarako, ez? Badauka behar bada arrisku puntu bat, baina esatea, zorionez, euskaraz herri honetan sortu den, metatu den jakinduria garapena, bizi onaren aldeko apostu interesgarri baten gorpuzte bat ere ekarri dola. Ari naiz zuk esandakoaz ados. Ari naiz pentsatzen ez dugula aipatu edo behintzat pasatu egin zait komunitate bezala geure ibilbideari buruz egiten dugun irakurketa aipatzea, ezta? Eta atzo nik ateanen impresioa zen agonikoa, ez Mariok esaten zuen bezala agonistikoa, hori proaktibo bezala ulertzen zuen, agonikoa, eta nahikoa, diskurtso agonikoa egiten dugula geure ibilbideari buruz. Hor lehen gaizkak jarri digun adibidea, aipatzen zuen bideoak, 200 urtez galdu duguna, 200 urtez berreskuratu beharko dugu. Segur asko hizkuntza prozesuak asko azkarrago zaila, batez ere dauzkagun baldintzeekin, claro, beste gauza bat dana alde izango bagenu, estatua barne, vale. Baina ez da ona egindakoa gutxiestea eta lortutakoa gutxiestea. Eta niri oso harrigarri egiten zait behin eta berriz entzutea gazteek ez dute euskaraz egiten. Eta nik galdetuko nuke, eta nire belaunaldiko gazteek zer egiten zuten. Unibertsitatean argi eta garbi ikusten da, gazte askok euskaraz egiten dutela. Gazteiz batean, eta ez familia euskaldunetako semealabak, baizik eta bestelakoak ere, gazte asko euskaraz egiten dute. Eta gainera, importanteena, ari direla harreman sareak osatzen, gazte horien artean, bilgunen arabera eta halakoen arabera, ezta. Eta orduan, irakurketa ezkorregiak egiteak ez digu laguntzen. Eta autoflagelazioa arriskutsua izan daiteke, eta frustraziorako bidea. Adibide batekin eta honekin bukatzen dute. 11 hilabetez jarraitu nuen 2011an, 11 hilabetez, Euskal Herrian saltzen diren egunkari nagusien portadak. Hilero-hilero zeuden Euskaren inguruko aipamenak. Gehienak Notizias taldeko egunkaritan, hainbat egunkari direlako, ez bakarra, ez da. Berrian, Bozenton, tamaina txikiagoan. Ezkorrenak ziren, ezkorrenak, hor sailkapen bat eginez, ezkorrak, baikorrak eta neutroak, ezkorrenak, Notizias taldekoak eta Berrienak.
eta proporzionalki berrienak eskorrenak. Ona alda. Iñaki. Esan duzu, entzuten da? Iñaki, bai? Esan duzu, ez dela ona egin dena gutxiestea. Eta ona alda egin digutena gutxiestea. Nork egin diguna. Herri honi norbaitek ez dio ezer egin, hizkuntza kontuetan, kultura kontuetan, herri identitate kontuetan. Frantziak ez dio ezer egin, Espainiak ez dio ezer egin. Hori ez da ona. Ni ados nago zurekin, esan nahi dut, egin dena ez da gutxiesi bar, baina ez da gutxiesten, ez da hori bakarrik gutxiesten dena. Euskal Zele asko guztu dute hori dela gutxiesten dena, baina kontua da, egin diguten ere gutxiesi egiten dela, eta Euskal Gintzako diskurso gehienek gaur egun egin digutena gutxiesi egiten dute. Ia ez gara kapaz etnozidio hitza erabiltzeko, ia ez gara kapaz imperialismo linguistikoa, Morenok erabiltzen duen, hainbeste erabiltzen duen imperialismo linguistikoa zehatzeko. Iaz gara kapaz ziardegekik eta garai batean erabiltzen zuten terminologia erabiltzeko. Iaz gara kapaz hain zuzen ere analfabetismo ideologiko bat gertatu zaigulako. Ez gara kapaz hain zuzen ere egin diguten hori deskribetzeko terminologikik ez daukagulako. Orduan ados nago zurekin, egin duguna edo egin dena azken 50 urteetan ez da gutxiesi bar, baina ez dezagun gutxiesi ere egin digutena mendez mende, zeren eta bestela gertetuko zaigua hain zuzen ere oso diskurso desorekatua daukagula. Ez dakit ulertzen diazun. Bai, ulertzen dut eta partekatzen dut kezka hori eta haserre hori. Bai. Baina bueno, horretan ezin gara gelditu. Aurrea egiteko bidea bilatu beharko dugu, landu beharko dugu eta bueno, autoestima sendo mantentzea oso importantea da. Nik uste oso jarrera asertiboa landu behar dugula euskaldunok. Izan ere, besteak kutsatzeko modu bat ere norberak duen jarrera erakustea da. Eta positiboak izan behar dugu. Eta horrek ez du esan nahi isildu edo izkutatu egin behar dugu egin diguten hori guztia. Ez, ez. Ni horrekin ez nago ados. Osa, eta ez, memoria lurperatzearekin ere ez nago ados. Alako gauzak bizirik eta hortik ikasteko ere balio beharko dute. Osa, dauka zalantzarik. Bueno, ni bi puntu. Batetik, kasu honetan lehen Alberto galdetu duzu aber feminismoak ze ekarpen egin dezaken, eta kasu honetan egin diguten hori ezazteko nik uste dut, konparaketa bat itxia oso ondo logokela, lehen Idurrek ere bota du, baina bueno, batzuetan pixka gauza batzuk ez dira gehiegi entzuten. Guri, emakume bezala guri egin digutena, ba, guk zein godogu egin dugu zuenakin, ez, batzuk. Zena dut, feminismoak argita garbi, ba, gainditu duia fase hori amorruana, eta hemen, segurazki, inorkestuak atu bera Andrea ez da ezer, baina bueno, violentzia simboliko asko gauzatuko zuan, ni gauzatutzen deten bezala beste batzuekiko. Eta orduan, hori gainditzen da, eta aliatuen bilaketa bat itzen da, eta Iñakik autoestimaren bidetikan erantzun dizu, eta autoestima eta alduntzea, eta hau da bigarren ere bigarren puntua, feminismoa jai da ekartzen gauzak, ze Lore Agirrek idatzi zuen mezua feminismo hori gabe ez da ulertzen, eta uste dut, korrekako mezu hori oso ondo bueno, harrera honek izuala, eta hemen danok egingo zen egitela bat horrekin. Orduan, zer itxen dugun indigutenakin, ni bide bat esateko, nire ama Kuenkako inmigrante espainiarra da, ez dakian euskeraz, eta orduan ni horren zea bat banaiz, alaba bat ere bai, egin digutenana. Igual, ez dakit. Orduan, bi gauza horiek esateko.
ezin dela mendekuaren logika baten gainean eraiki ezer, ze bestela zapaldu, bestela ba, etorri behar dira onere bai beltz guztiak guak atzera, besterik gabe. Beste galderarik? Bai, kaixo. Ni galdera baino ez dakit, hausnarketa bat atzoko mailen inguruan arira eta beste bat gaurko mailen inguruan arira, ez? Bat atzo kezkaz bizi izan nuen jarri izana zalantzan estatua bardugula euskara bizi dadin. Bai, ikusten nuen hori ja superatua genuela euskalgintzan eta bada badirudi ez eta aipatu zen azken buran epatzen euskal gintzen, bagarela nor, argeratu zen ere, alaitzen itzaldiarekin, bagarela nor, izan ginelako ez, bagin gelako nor, eta hortik edan dugulako diskursoan, baina nor izaten karraitzeko, edo estatu badugu, edo egin dugun hori ere galtzeko bidean gaude. Ikusi dugu autonomia estatutuarekin urrats batzuk eman ditugula, baina 40 urte eta gero, oraindik ere, euskalduntzen ez duen, eskola batekin jarraitzen dugu, eta gainera, inposatzen dizkiguten hezkuntza lege berriekin, edozein urrats berri emateko aukera ere ukatu egiten zaigu. Ikusi dugu ere, eman dizkiguten instituzio eta botere eremu autonomiko horiek gobernatzeko aukera izan dugunan euskaldunok, jarri izan ditugunean benetan euskaraz bizitzeko bermea ziurtatzen zuten tresnak martxan, Espainiatik edo Frantziatik etorri izan direla, ez elegite eta errekerimendu ezberdinekin guzti horiek bertan bera uztera. Hortaz, argi dago nori izateko behar ditugula gure instituzio eta marko juridiko politiko propioak kudeatu bai. Eta kontua da horiek eskuratzeko ze bide egingo dugu, ez gintza guzti horiek nola egingo ditugun eta horietan ze paper izango duen edo ez duen izango euskerak. Kezkaz ikusten dut ere euskarak izango duen edo ez duen izango paper hori aipatzerakoan, jende askok jada ez diola ematen zentralidadea. Ez dakit, den bestelako lehentasun batzuk kokatzen dituelako, bai, izan bestelako subalternidade batzuetatik, edo bestelako behar sozioekonomiko eta ongizate batzuetatik, baina euskarak di ez diogula ja behar besteko lehentasun ematen edo zentralidadea ematen. Eta Idurrek berak aipatu du, ez, euskara izango dela, ez, edo dela, komunidade sentitzen garen hon artean, ez dakit, elementu komun nagusia, ez, edo imaginario berri hori sortzeko elementu komun nagusia izango duela. Orduan, izango baldin bada, edo azten gara zentralidadaia gaur erdanik ematen, edo nekez, lortuko dugu ordan galde bat agar da, nola emango diogun zentralidadea, eta zin izango da bidea, estatu propioarek itze bidean euskarak hartu behar duena, Euskal Herri osoan, eta ez bakarrik mapan agertu den, zera, Gipuzkoako zonalde batzuetan, Nafarroako iparraldean eta Bizkaiko zenbaituetan, bezala Euskal Herri osoan, hori bat, eta beste bat, limurkeriaz. Nik ez dakit, hizkuntzak limurkeriaz desagertzen diren, edo limurkeriarekin berreskuratzen diren. Euskaldunok ez dugu erderak gure egin limurkeria gozoekin ibili direlako mendez-mende gurekin. Ni dakiala, ez Frantziako iraultza jakobinoak, ez da Gaztelako erresumak ere, ez gaituzte gozokiekin eta maitasun musuekin limurtu, bai. Baina limurkeria baino, gaina ematen du gu euskaldunok zorretan gaudela, ez, erdaldun ele bakarrekin, eta nien hau ere ikastolako euskaldun berria naiz, bai, baina euskaldun sentitzen naiz, zergatik, eta badirudi, eskatu behar digula baimena euskeraz bizitzeko, eta gainera limurtu behar ditugula ez daitezen gaizki sentitu. Bai. Ni limurtu baino, eta feminismoaren ekarpenetik da asko gehiago ikusten zait, aldun du egin behar dugula, bai, eta hortara ere oso adierazgarria izan zen, bai, Loreak egin zuen korrikako diskursoa, baina baita ere Euskal Herrian euskarazek abiatu zuen kanpaina hori ez, ez gara espalotik jaitsiko. Eta limurtuko ditugu erdaldun elebakarrak, ikasten dugunean euskaldunok espalotik jaitsi ez, eta gure euskaraz bizitzeko eskubide hori, ez, egikaritzen, ekiten, gainontzekoek beharra izan dezaten,
bai, euskalduntzeko. Orduan ni limurtu baino ez da giden behartu edo ahaldunduz gainontzekoen kontzientzia horiek ere eta ekiteak aldaraziz, bai. Ni ados nago gutxi gora bera, baina limurtzea parte batera ez dezagun gutxi etxein, ze Espainiak eta Frantziak limurtu egin gaituzte baita ere, eh? Zan ez, eman digute, baina limurtu ere, bai. Eta igual bain limurtu eta gaude beste zer baino gehiago. Eske, limurtzea badirudi, igual kontzeptua bera ez dugu ondo definituta, baina badirudi dela hori, ez dakit, kolegiego patioan, ba, bueno, euskaraz egingo ez, limurtzeak aparai, komunikabideak limurtu egiten dute, eta ditzen zaie laugarren boterea, ez da? Orduan, a ber, ez garari esaten arrazoiekin, eta limurtu, ba, limurtu egin behar da, eta liberean, nik lehen esan dut binomio faltsua dela. Eta nik uste dut horretan jausten baldin bagara, barriro ari gara, akats berbera egiten. Zer da limurtza hori ondo definitu eta ondoren ados gauden edo ez. Beste galderarik? Esango zue orea azken galdera egiteko. Bai. Parkatuko nazu. Erain egun ago berria, estatu berria, ari naiz. Ezin dugu esan, inola ere uste honik, egin dena, eskazago, egina izango zen, baina egina berrian, gauza asko aldatu dira. Hemen egiten ari geran hau bera ere, eta ez urte asko, ama bost urte, agian etzen posible egitea. Orduan, asko aurreratu dugu. Herriak era guztietan, hemen Tafallako batek esan du, bera euskaldun berria, bera jaio baino lehenago, ni handi bizi izan nintzen, eta bere aldameneko herrian, herri berrin, gerran parte hartu zuten jentiak, posez kontatzen zuen, beren garaipen bat bezala, nola hemen jentiak metraiadora batekin harrapatu zituen da ura hartu zutenean, nola aizkora txikitu zuten, eta hori ba, garaipen bezala hartzen zuen. Eta alderantziz, eta Tafallan bertan, ba, fusilatuta zeudela, pentsate zen jentia, biziri zen, eta isilean goganatzen zen, bereiek bizi direla, izkutuan bizi direla, baina garaipena lortu dutenak, ez direla garaile egingo dela horita. Eduardo esan du, ba, galegu medikoarek ua sortu zuenean, hori baino lehenago, bere ideak araba, Arabatik, edo Euskaldietik, ateratzea, lehenago Biana jaunak proiektu berdina zeukan. Eta lehenengo hauteskundeetan, Espainiako hauteskundea zirenean, Araban, 51 udaletxetik, 42 UCDek irebazi zuen. Urrengo hauteskundeetan, nola nik personalki Biana ezagutzen nuen eta berakin Madrilera joan da etorri, pila baten elkartzen ginean, eta ardo batzuk hartzen genituen, da bere proposamenak jakin urrengo hautezko, hemen beraiek, berdinek irabazten nola eskatuko zuten Araba etzela Euskal eta handik atatzea. Horren aurrean, ba, jente mordo batek, edo ez askok, ba, estrategia bat montatu zuten, inor konturatu gabe, isilean, eta horrengo hauteskundeetan, ba, beraiek 42 udaletxetan irabazi beharrean, 7 makarrik irabazi zuen, eta kontrakoak, edo abertzale, denak bat eginda, 48an irabazi zuten.
Ni Arabara bizitzen etorren nintzenean, lehenengo euskeraz ikastera azaldu zena gaur herriko alkate da. Herri aretan, ba, Zaratamoko bat eta guk ginean euskaldun bakarrak. Zaratamokoa lotzatu egite zen kalian euskeraz berari hitz egitea ere. Gaur egunean, gure udalerrian, 35-40 urtetik berakoak denak euskaldura dira. Osea, alde horretatik, izigarri aldatu da. Hori ezin dugu egin. Honi begira, gorkoari begira, bueno, estatuari begira, nire kezka, ez da estatu gintzen lan egitea erregintzen, euskal gintzen, nazio gintzen, estatu gintzen. Baliteke beste gai bat izatea, estatu hori zer izan behar duen, nola egin behar duen zenek, estatuarengan dauzkatan zalantza ondinak, ez da estatua bera, ez baizik eta estatuen gainetik agintzen duten inderrak. Ze estatuak berak, ez dakit norarte, agintzen duten, orain adibidez, estatu batuak eta Europak egin nahi duten, ba, merkataritzako hitzarmen tratamentu hori. Hori, estatuen guztien gainetik dago eta gainera, ba, multinazionalak hor aginduko dute. Hor daukat gehiena, ni bestela ez daukat. Euskera, guk, euskal gintzen, ari geran, hainean, eta danako euskaldun bagera, estatu hori berez euskalduna izango da. Aurretiz egin beharko genukena. Eta bilera honi buruz. Privilegiatu bat sentitzen naiz, eta uste de sentitu gogera, hemen gaudelako ere, baina da, hau ez da dira gelditu gure arteko hemengo unibertsitate eztabaida bat bezala. Zak, hemetik multiplikatu beharko gindezke militante bezala, idea hauek denak herriratzen. Herriak ez dauka, guk hemen daukagun eztabaidatzeko diskurso eta asnarketarik. Herriana askoz ere sinpleagoa da, askoz ere sumeagoa da, baina bai arrazoiak behar ditu. Ez dute ejemplo gaizki hartu. Hogeita hamabost urtetik berako hoiek denak euskalduna dira. Baina kalean ez da euskeraz egiten. Egiten da bai, eta eman maila batago, ez gaizki hartu, gehiago egiten dute mutilak, eta ez ni feminista ez naizelako, emakume asko matxista dira mesela, baizek eta neskak ez dute bat ere egiten, ez daukat kontrakotasunik. Zergaitia, azaldu behar konoke, edo arrazoiak bilatu, eta motivazioak eman, hoi eri kalean ere bestela euskera ikasi bai, jarraipenik espadauka, ba, alperrikari gera. Osea, nola hemen gaudenok, hain izaten, nola hau jetxi herri mailara. Nik azken ondorio bat argi geratzen dana, oraindik ze katolikoak garen euskaldunak eta zelan gustatzen zaigun gure galeren eta gure erruen eta liburuak idaztea eta agian gure garaipenen liburu batzuk idaztea litzateke gaizki egongo, ezta? Baita ere. Bueno, ba, jakinek badaka beste egin behar bat, garaipen txikien liburu saia abiatzea, lorea, bakizu. Bueno, ba, eskerrik asko, honekin itxiko dugu main guru hau, oain Oier eta kompainia datoz, beste performance bat daiteko, eskerrik asko.